Zapatuan Lehintz Gatzagako umeen egunera joan zirenek ez zuten aspertzeko astirik izan, handiek eta txikiek denek izan zuten zertan parte hartu. Gurasoek herria ezagutzeko aukera izan zuten, besteak beste, Gatz museoa eta Dorleta bisitatuz. Umeak bestalde altxorraren bila ibili ziren herrian zehar eta askotariko jolasak, buru handiak, karaokea eta antzerkia ere izan zituzten. Gurel elkarteak antolatuta egin zuten umeen eguna eta bertako Dorleta elkoro barrutiak azaldu zigunez, asmoa da urtero sasoi honetan ekimen berezi bat antolatzea. Herrian dagoen ume kopurua ikusita pentsatu zuten lehenengo saiakera euren ingurukoa izatea. Osea, Gatzagan herrixen biziko gare 150 pertsona inguru, eta atzo justo buruz eginen kontatzen zenbat, eta 15 urtetik bera gongo die 40. Osea, dauela, eta horren esan gamonen, bigauze zer, herrikuendako bada, umia konturen kitxu baitxa, ze ume asko dauz. Gurelekoak ez ezik, beste hainbat Gatzagarrere ibili ziren lanean umeen egunean dena ondo irten zedin, baita gaztetxoak eurak ere. Inbio altxorraren bila moruen, inbio hemendik erritxik eta gero Dorletatik eta holan, eta aratzetan inbio izenbigaren monitoriak moruen, eta gero etorri hon herrirat enbio buru hondixek beba izenbigarela aratzetanik. Egunak izandako erantzun onaren seinale da Bazkarian 80 lagun inguru elkartu izana. Lehintz Gatzagatik eta Debagoienetik ez ezik Bilbotik ere gerturatu zen jendea. Horixe da Borja Garate eta bere familiaren kasua. Bai, gainera txikitsuekin egoteko eta oso ondo pasatu dezatela. Nik uste gainera eginkizun politak antolatuta osela, haientzat eta lujo. Eta eguneko protagonista umeak eurak zer modu zibili ziren, pentsatzekoa denez, ederki asko. Nik maskalu bidot frontoian. Gurasoekin? Ez dakit. Eta lagunekin bai, ezta? Bai. Eta gero zinbiozue bai ustot, jolasak eta begongo diezela, ezta? Bai. Eta ze posik edo zelan ikusten dozue alako jolasak eta egitea zuendako? Posik. Esan bezala asmoa da datozen urteetan ere antzerako ekimenak antolatzea, zapatuan argi geratu zen moduan, Lehintz Gatzaga bizirik dagoela erakusteko.